Horein bai ez. Bueno, eskerrik asko Belen eta emanen diogu hasiera Bazkal aurreko solasaldiari. Izenburuan ikusi ahal izan duzen bezala iritsieren inguruko solasaldia izanen da. Eta solasaldiaren helburua migratutako pertsona bat Euskal Herrira iristean egiten duen ibilbidea ikusaraztea eta ulertzea izanen da. Alde batetik ikuspegi juridiko eta administratibo batetik aurre egin beharreko izapideak edo aztertuko ditugu eta bertze aldetik bizi esperientziak eta alderdi emozionaletik ere bai, ibilbideri nola garatzen den. Erran da ere bai, ulertu gara dugula migrazio prozesu guztiak oso desberdinak dira haien artean, baina, saiatuko garela kokapen orokor bat egiten. Horretako erran bezala, ikuspegi juridiko hori kokatzeko Mikel Mazkiaran dugu gurekin. Mikel Mazkiaran SOS Arrazakeriako kide da, EHUn zuzenbidea ikasi zuen eta 2010-tik 2024 estatu mailako SOS Arrazakeriako idazkaria izan da. Eta gaur egun batez ere SOS Arrazakerian gai juridikoetan jarduten du. Eta gero bizipena edo kontatzeko gurekin Rizwan Ali dugu, edo batzuk Jon bezala ezagutzen dute, Azkoitin bizi da, eta Ibarrako bizinai elkarteko tabernaria da. Jatorri Pakistandara du, eta Euskal Herrira gaztetan iritsi zen. Eta erran bezala, hasteko Mikel zurekin, azalduko zeniguke zein diren pertsona migratu batek pasatzen dituen tramite administratibo eta juridiko, edo etapa horiek nolakoak diren. Eta ulertuta, lehen erran bezala, migrazio prozesu bakoitza desberdina dela. Bai, hori da, orain entzuten da, bale. Bueno, egunon, mila esker, konbidapenagatik maiontara gizonez beteta. Pues, bai, prozesu bakoitza daka bere ezaugarriak, baina norbaitek onera etortzen bada gelditzera, hau da, gehienak etortzen dira turistak bezala eta hemen gelditzen dira. Orduan, norbaitek etortzen da hemen proiektu batekin lana egiteko eta ze oztopoak izaten du, lehenengo oztopoa da atzerritartasun legearena. Esaten dula norbaitek etortzen bada bere herrialdetik onera turismo egiteko, bakarrik turismo egin daiteke eta gero voltatu beharko da. Eta orduan gelditzen bada onera, gelditzen da irregularra. Eta hortik aurrera hasten dira zailtasunak. Zeren irregularra zaude eta hori nahi du esan ezin dezu lanik egin behintzat kontratu batekin edo alta batekin. Onera etortzen bazara eta estudiatu edo ikasi nahi desun, pues gaur egun daude oztopo asko estudiatzeko edo ikasteko irregular batek. Eta gustatuko litzaidake hau azpimarratzea, azken finean Eusko Jaurlaritzaren konpetentzia bat da. Eta badakit, zailtasunak hori hor daudela eta hezkuntza sailetik esaten dute, dagoela hor arazo bat praktikaekin. Praktikak egiteko behar dute nie bat, baina nik uste dut voluntatea dagoenean gauzak konpondu daitezke. Eta ahaztu egiten dugu hori dela oinarrizko eskubide bat. Ez ahaztu. Eta gero, no me lío. A ver, vale. Eonera etortzen dira eta daukate, zailtasun batzuk. Eta zailtasunak horiek etortzen dira normalean, atzerritartasun lege aldetik, jartzen dula muga. Muga batzuk ez, gero jartzen du regularizatzeko irtenbideak. Baina, hasieratik zuk irregularra zaude. Eta irtenbide horiek izaten dira arraigoak
arraigo famatu hauek. Zer da? Pues da, atzeko ate bat erregularizatzeko zure egoera normalean izaten dela 2 urteko epe bat pasa beharko dezu irregularra gero erregularizatzeko zure egoera. Eta segun, pues daude hor arraigo mota asko. Osa nahi dut esan. Aldezu erregularizatu zure egoera formakuntzarekin, aldezu erregularizatu zure egoera kontratu batekin edo dakazula familiar batek posible dula baliabide ekonomikoekin, kontuz, importantea, eta bere baliabide ekonomikoekin eskatzen duzu baimen bat. A ber, oso labur esplikatuta, asuntua. Eta balibilbide horietan, hori oso labur azaldu duzu, baina, ibilbide horietan nora jo hoi dute iritsi berrien pertsona berri horiek? Etorri berriak direnak, onera etorri dira, segunta daukaten baita ere kontuan hartu beharko da. Karo, dakate sare familiar batek edo ez, hau oso importantea da. Hala eta guztiz, eta lehenengo atea normalean jotzen dutena gizarte zerbitzuak, edo zerbitzu bat dagoena asesoramentua emateko. Eusko Jaurlaritzak daka sare bat, osatuta aspaldiko partez, urte batzuk, daramaten du, aholku sarea, dira informazioi puntu batzuk, nire ustez importanteak dira. Importanteak dira, zeren han jasoko dute, nola bai, informazioi bat, nik uste du, garantia edo kontuan hartuta eta arlo hontan funtzionatzen du asko, nire herrian esaten zuten Radio Makuto. Ez daki nor esan dit, eta, karo, garai baten, gaur egun Radio Makuto da el abogado de TikTok. Eta, horrekin, kontuz, ibildu behar da, nahi dut esan, zeren askotan informazioa ez da oso ona. Lehenengo puntua hori, eta oso importantea da errolda. Errolda oso importantea da, zeren ematen dizu gero atea beste eskubide batzuk lortzeko. Sanidadea, hezkuntza, gauza asko. Eta erroldarekin, batzutan, imigrante batzuen perfila ez duen kajatzen hor mekanismoak duten herri batzuk erroldatzeko. Jarriko dut adibide, denbora daukat? Jarriko dut denbora, adibide konkretu bat, errolda soziala. Errolda soziala dago pensatuta norbait kalean, dagoenean, eta zailtasunak ditu, zeren ez dauka etxe bizitza bat erroldatzeko, eta orduan joaten da udalaera, eta udalak dauka ez denak batzuk daukate errolda sozial sistema hori. Baina ze gertatzen da, adibidez, zuk gela batean, baldin bazaude bizitzen, eta ez daukazu posibilidadik erroldatzeko. Ez zaude kalean. Orduan, nahi dute esan, perfila bakoitza, dauka bere zailtasunak, eta mekanismo batzu daudela pensatutak perfil konkretu batean, eta ez duen kajatzen. Perfil guztietan. Eta gauza bera gertatzen da transitoarekin. Guk bizi gara, guk Gipuzkoan, eta bizi gara muga batean, eta gertatzen dela da, migrante batzuk ez dute asmoa hemen geratzeko, baizik eta pasatzeko denbora bat. Eta sistema ez dago. Ez dago nolabai jarrita, pensatuta perfil hortarako. Eta hor sortzen dira arazo asko, sanidadekin, eta beste gauzekin. Orduan, badaude, sistema badago, harrera sistema bat. Sistema hori ez du kubritzen perfil guztiak, eta sistema hori moldatu beharko da migrazio perfilarekin. Bale, ados. Eta honetan guztian erakunde publiko
rol dute eta ze hutsune ikusten duzue sos arrazakeriatik? Erakunde publikoak jartzen dute, martxan, mekanismo batzuk harrera hori emateko. Harrera pensatzen da, eta hori ondo dago, harrera izan behar da integrala. Hemen daukagu Bilbon, adibidez, sistema orain dela ez asko, martxan jarri dela, harrera gune, nahi du ez bakarri arlo edo asesoramentu juridiko bat ematea, baizik eta beste asesoramentu integralago. Ez naiz nik estrarradiotik nator, eta ez dakit ze kale da konkretulki, baina juzgado ondoan dago, harrera gune, bulegori. Ez dakit. Bai? Hori da, bai, Kolon de la Rategi, bai. Oain dela, aurten, iriki da, osea que... ondo, gero dago aholkusarea, arloia nahiko juridikoa, baina bai beste gauza batzuk ere esaten. Eta gero daude teknikariak oso paper importantea eta garrantzitsua egiten dut herri batzutan. Zeren teknikari bat daka nolabait ikuspuntu bat asko zabalago. Eta saiatzen du, beste aktibitate batzuk egitea, beste gauza batzuk. Orduan, bai, erakundeak jartzen dute martxan hor, bulegoak, zerbitzuak eta bar. Hor bai ematen du, dagoela lan bat. Gero beste gauza bat da, ze kontradizioak ikusten duzu hori eta gero beste aldetik, leheno esan duna. Hezkuntzan ez daukazu posibilidadik estudiatzeko zeren izango dezu arazoak eta ez dakizer eta bakizer. Eta lanbidekin ez dakize burrukak izango dituzu. Zerbitzuak, bai, baina zerbait koherenteago kontuan hartuta administrazio berdina baldin bada, bai gustatuko litzaidake. Bale, eta oztopo batzuk aipatu dituzu, bino, etorri berri den pertsona bat ze babes juridiko du gaur egun? Gaur iristen bada ze babes du? Etorri berri batek onera etortzen bada, eta bere asmoa baldin bada hemen gelditu, argita garbi esan beharko diogu irregularra geldituko da. Agian igual hau arrarua ematen du, edo zuzarrazakiriko tipo bateko olako mezu, bai, zeren ezin dezu posibilidadik ematea, ez badaude posibilidadik. Onera etorri zara. Bale, zer nahi dezu, lan egin, dakazu familiar, ez daukat inorrek. Bai, dauka lehenguzua Barcelona, bale, hori ez du balio. Onera etorri zara eta irregularra. Takito. Eta nire ustez hau importantea da. Zeren bestela, joango da, ez dakize beste baten gana, eta ulertzen dut. Karo, nik ere gustatuko litzaidake bere egoeran ulertzea beste gauza bat, eta jungo naiz beste norbaiten gana, aber beste gauza bat entzuten dut. Argi eta garbi mezu hori. Gutxienez 2 urte irregularra. Punto. Bitartean, aldezu egin gauzak noski, lortuko dezu lan bat denak bezala, eta egongo zara irregularra, eta egongo zara kontratu gabe. Eta baita ere, nire ustez importantea da, esatea, edozein gauza ezin dezu aguantatu. Zeren oso vulnerablea da, persona batek ez badaka kontratu bat. Eta hori ere azpimarratzekoa da. Eta arlo batzuk, etxeko lanak egiten duten emakumeak adibidez, esan behar da. Irregularra zaude, baina ezin dezu eta ez dezu aguantatu behar gauza batzuk. Ikastaroak, bai, badute asmoa, badute posibilidadik egiteko gero eta mugatuago irregularra baldin bazaude. Eta estudiatu nahi badezu, oztopo pila bat izango dituzu.
Eta esan dut, baina barkatu, usten badiazu, bigarren aldian estudiatu da oinarrizko eskubide bat. Bale, igual hortik jaraituta eta oztopo hoieri jaraituz, egiturazko arrazakeriak zer eragin du guzti honetan eta adibidez atzerritartasun legea bezalako legedik zer eragin du prozesu guzti hauetan eta ibilbide hauen garapenean. Bueno, pues es que atzerritartasun legea, por definición, pues erregulatzen du flujoa. Eta gero, beste gauza bada integrazioa. Bueno, ematen du oso kritikoa nagola gaur. Ya lo siento. Beste egun batean igual. Es que gaur bertan lehendakaria esaten zuen. Jungo naiz ez dakize bilera dago hor programatuta eta eskatu nahi dut migrazioi bat, nola esan, ordenada, koordinatuta eta beste gauza bat, ez naiz gogoratzen nahi, hiru gauza esan. Bale, bien, baina hori, atzerritartasun legea kontrolatzen du flujoak. Eta gero, Eusko Jaurlaritzak badu beste kompetentzia bat en integrazion. Bueno, zer da integrazioa? Bueno, hor, sartu gaitezke eztabaida batean, zer da integrazioa, zer ez da, eta bale, baina atzerritartasuan jartzen ditu mugak. Munduko atzerritartasun guztiak jartzen dute mugak. Atzerritartasun lege honek konparatuz beste Europar Batasunean dauden atzerritartasun legeekin aintzarra den, pues esango nuke ezetz. Claro. Baina nola atzerritartasun legea dago pensatuta etortzeko zure herrialdetik permiso batekin eta hori ia imposiblea da, orduan atzerritartasun legea baita ere jarri beharko du martxan mekanismo batzuk erregularizatzeko egoera. Hau da, lehenengo gauza dela de trastorno bipolar. Osea, alde batetik esaten duzu gauza bat eta gero badakizu ezin dela kunplitu hau eta jarri beharko duzu beste mekanismo batzuk. Atzerritartasun legea daka komponente bat oso altua de fikzioi juridiko bat. Bai, era bat fikzioi juridiko bat, arraigoak, zaude 2 urte, eta 2 urte pasa ondoren eskatu behar dezu informe de arraigo. Osea, ze aktibidadeak egin dezu, integratzeko hemen, baina ez didazu utzi lana egin, ez didazu, orduan, galdetu nazu zenbat lapurketak edo, ez dakit. Osea, gainean galdetzen didazu ze esfuerzoa egin denik bueno, en fin, da fikzion juridiko, era bat. Hor jartzen dute mugak, eta mugak hoiek eraginak izaten dira vulnerabilidadea. Eta vulnerabilidade horrekin lotuta, bai, arrazismoa, egia da, eta diskriminazioa. Zergatik, zeren nik nago tresnarik gabe lanean prestakuntza sozialetan eta bar. Orduan, kontuan hartuta diskriminazioa badu komponente edo elementu estruktural batek, orduan bukatuko dut diskriminatzen, zeren zuk nik baino bajuago zaude. Ja, hasieratik ez gara berdinak, baldin badokagu atzerritartasun legea bihurtzen zaizula, ja, bajuago, pues, fin. Bale, eta oain harrerara ekarrita, ze aldaketa ikusten duzu beharrezkuk epe motzera eta epe luzera erraten duzu ere bai ongi, harrera duin bat bermatzeko edo... Agian, esaten dut, harrera bulegoak, zerbitzuak martxan daude, baina
desberdintasun bat egin behar dute, harrera desberdintasun bat egin beharko du segunta ze perfilak daude. Adibide jartzen dut. Gaur egun harrera ez du kubritzen vulnerabilidadeko perfil konkretu bat. Denak ikusi dugu, bai Bilbon, Gasteizen edo beste herrietan. Zer gertatzen da, etxe bizitzarik ez duten personak, gazteak, magrebiarrak, gehienak, eta ze arazoak dituzte. Hauek etorri dira. Beste probintziatik, normalean etorri dira beste probintziatik, ez daukate errekursorik, ez daukate sare familiar batek, eta hor daude. Sarrera, pues egia esan, sarrera, barkatu, harrera ez da izango nahikoa, beste baliabide batzuk beharko dugu, eta baliabide importantena, baina kontuz, delikatua, donde los haya, etxe bizitza. Nola konpondu daiteke hau? Hori oso komplikatua. Baina harrera orain dagoen pensatuta, harrera batekin ez. Harrera mezu oso konkretu bat eman beharko du eta esan den lehenago. Zaude irregulartasunean. Iazta. Eta bitartean zer daukazu egiterik. Zeren zure asmoa baldin bada hemen gelditu, bai, noski, harrera bat, adibidez, mezu oso konkretu bat eman beharko du nere ustez esateko, ongi etorri eta Euskal Herrian zaude. Eta hemen dago beste hizkuntza bat, eta nola aldezu zuk erabili edo sentitu edo onartu hizkuntza hori, estrategia bezala besterik ez, nola ulertu hau dena, nola, oso komplikatua, baina irregularrak zaude eta irregularra zauden bitartean, zer daukazu egiterik, hemen bizitzeko. Eta nik ez dut uste bulego, zerbitzu gehiago behar direla, igual ez. Zerbitzuak agian bai, eta ez beste planteamendu bat, baizik eta ez hartu migrazioa hola orokorrean. Ez. Badaude egoera batzuk oso konkretulki, eta egoera konkretu horiek izan behar dute tratamentu desberdin bat. Eta hori nik uste dut hobetu egiten du harrera zerbitzua. Bale, eta aipatu duzu harrera egoki baterako etxe bizitza oinarrizko beharra dela, bertze egoetan bezala, bino harrera batez ere, eta igual gaira ekarrita edo harrera eta hizkuntzari erreparatuta gaur egun ze harreman dago, ez? Harrera eta euskaraz egiten dena harrera artean, eta bi urteko epe hori erran duzu, irregulartasun batean, eta bi urteko epe horretan ze harremana dagoen harrera eta euskararen artean, eta hortik aratago baita ere. Oso gai simplea eta erreza, noski, donde los haya. Ez dakit, hau da, nola sedukzioi modu, nun dago, sedukzioi modu hori euskara transmititzeko ez bakarrik zerbait estrategikoa bezala, zerbait behar dulako, hori da gakoa nere ustez, eta hori da koska. Ez naiz atrebitzen ezer esateko alde horte kontuan hartuta, hemen zaudetenok. Izango zen atrebimentuan nire aldetik edozein gauza planteatzeko, baina hori da nire ustez asuntoa.
zaila da. Adibide bat jarriko dut, leno aipatuet etxeko langileak. Etxeko langileekin batzutan hitz egiten dezu, haientzako euskara ez da hizkuntza bat, ez dakit nola esan, amable edo ez. Eta zergatik ez? Pues da jabeen hizkuntza, haien artean hitz egiten dute, nahi dutenean ez ulertzeko langilea. Bueno, pues detaile hori, zer gertatzen da, bihurtzen dela pensamentua, imagina bat, gauza asko, daude hor lantzeko eta transmititzeko mezu bat, eta hor gelditzen naiz, nik ez naiz hausnartzen, gehiago aurrera bateko, egiteko mezu bat hori, sedukzion, hori falta da, seduzir. Ez dakit nola, gidarik ez, nola. Eta gaur egun igual, sosarrazakeriatik edo, ikusi duzu ez harreman dagoen edo zer eskaintzen den, harrera prozesuetan hizkuntzari dagokionez. Pues segun leheno komentatu dut teknikariek nire ustez alde hortatik importanteak dira, zeren bere herrietan jartzen dute programak, harrera programak batzuk, eta hor sartzen da, pizka bat euskara, elementu bat harrera programetan. Hori baloratu beharko da. Baina, bai, zuk aldezu esan, aldezu komentatu, eske, Gipuzkoako herri txiki batean bizitzen bat, eta mutiko hau ere bizi da hortikan, kontuan hartu, nun zaude, ez? Bai, zuk aldezu, baina bere buruan, eta etorri berria baldin bada, nire ustez, bere buruan daka, zer, atzerritartasun legea. Eta ez da tontakeri bat, atzerritartasun legea erderaz dago. Eta joaten bada, bulego batera erderaz hitz egingo du funtzionarioekin. Ez da tontakeri bat. Osea, imaginan edo bere buruan, atzerritartasun legea, eta erdaraz, orduan zuk esaten diazu orain, baina hori nola sartzen da nere buruan zerbait artifiziala, ez egiteko zerbait artifiziala, nere buruan, beste tresna bat bezala. Hori da, oso komplikatua. Bale, oain jarraituko dugu Rizwan zurekin, Mikelena utziko dugu, eta Mikelek azaltako entzunda eta zure bizipenatera joko dugu edo, eta jakin nahiko genuke nola izan zen zure iritsiera Euskal Herrira. Kaixo, arratsaldeon. Hau da. Kaixo, arratsaldeon. Rizwan heli naiz, eta Pakistangoa naiz. Eta hemen bizi nintzen eskueti aldea daula, 13 urtein ja. Urtein ja 14. Etxidetan, zagutzen gabe zerez, Euskal Herria, erderaz, euskeraz gabe, 0-0. Ni etxidet etorri nintzen Gereziatiken. Ja, leheno 4 hilabete bizi nintzen Gasteiz, Oseba batekin, eta gero ja Azkoitin. Eta bizi nintzen Gasteiz eta ez du ezagutzen zerez hitz bat, ola ezerez. Eta gero ja ezagutzen familia kasualidadekin hemen dago, familia bateko, eta ezagutzen honean, eta gero ja pixkanaka berrekin itxekin euskeraz, gero lan bilia, eta pixkanaka niretzako da ereza gauzak, baina generala da zai, jendetzako berriz etorri,
Eta gero ez duzagutzen aber nola ebili, ze egin, eta dago beste mundu bat da. Eta niretzako dana erezak, gauza erezak, nik hasi dut euskeraz, kulturak, familiaken ibili, eta niri hartu du jendean familia bat, niretzako da familia eta etxe bat, beste etxe da, niri, Azkoitian eta gero Euskal Herrian, bizi nintzen. Eta horretik. Bale, aipatu duzu oso errexea intzitzaizula, baina, igual, zer izan zen zaiena, hasiera horretan. Bai, niretzako oso erezazuk, gauzata, normalien da. Eta hori indik segitzen, erezak, handi izagutzen, eta gero taberna lan indago, eta euskera zitzekin jendia normalitori, eta eta bueno, gero ja ondo zetin judan etxe bestela, familia bat, eta bai, ondo hartu dula niriek. Bai, baina zuk etorri zinenean, paperi gabe etorri zinenean. Bai, papera hori, horak ditu izan dut, papera daukat, bai, ni nola ikasten dit, euskera, eta gero jendeekin beti lan egin du da, dana beltxan, negro, eta ez du sentitzen olako problema, baina normalian beti lanienik baseri baten lan egite eta beti bildurakin igual ibili jendeekin eta igual lan kontrolatzen, eta hori dago pixka bizitzeko horaziok da, danotxako, ni leheno 3 urtein pasau nintzen. Oin ja 2 urteko normatiba etorri du, baina leheno ni 3 urtein pasauta eta beti lanien, eta beti bildurakin, jendekin ibili, kanpoan eta beti egin dit lana. Eta horregatik niretzako da erezak, baina, klaro, dago bildura hori lan kontrolatzen ostia, da gero multa bat dago enpresentzako baita, eta niretzako baita, problemia gero goi hartu da ostia da. Horla dauka pixkat igual, beste jende hori daude beriz eta, klaro, hemen faltaziok, asko jende faltaziok laneako. Obratan, hosteleriako, baina jende ez du nahi hartu, hartzeko, gero lan kontrolatzeko, eta gero hori da prozeso pixka zaila da, eta gero beriz nola nundiken jateko, eta gero problemian sartzen, trapitxeo, gauzak, eta hola da, eta ni ez du hartu, baina bildurak gabe, ni egin dela, baina beti hori parte ez pixka kontuen egin dut, bildurakin. Eta gero 3 urtein presentatu kontrato bat, enpresa batin lan egin dut, eta dana erezak niretzako. Baina hori 3 urtekin gero. Eta ipatu duzu 3 urte egon zinela, prozesu horretan, paperik gabe eta hasiera horretan eta denbora horretan laguntza jaso zinun elkarte bat ematetik edo... Bai, ni normalin beti lan egin dut, beti biltzen jendeek, kontaktuek, jendeen laguntza, benaki gurekin ibili, beste etxe baten garbiu, sozien ni egin dut, karitasik laguntza, bai, jendeen beti, Azkoitian bizi nintzeko, ni beti hori aukera daukat, baina bestela jende berisek ez du mobiltzeko, ez du nahi, nola ikasten, hemen historitu batian zerotik, zero. Erderaz, euskeraz ez du zagutzen. Eta ibiltzeko oso zaila da, gero igual ibili, azte beti bi astea, ostia, segin, beti jendean, hemen etorritu jendea, igual pentsamento berisekin pixkatez. Eta gure erin dau problemea politiko eta historiak, eta hemen etorri, mejorar futuro. Eta hemen ez du izaguin, nola ibiltzen. Hori da plataforma igual bat, udaletxetiken, o ez dakit, bai dago problema empadronamiento. Empadronamiento gabe, 2 urte bizin ez du balio. 2 urte dago empadronamientoekin, eta gero ikasten erderaz, euskeraz, kulturak, pixkat, lanien, nola pasautu zu 2 urte. Bai, eta ipatu zu jendean bitartez egin duzula harrera prozeso, bino harrera modu egituratu batean edo egin duzu elkarte batekin edo
Bai, ni egin dut elkarteekin Eskoitiako Karitasekin egin dut udalatxeoko partizipatzen dula euskaltegin baita bidali dut jendiak ikasteko euskeraz pixkat eta gero eriko fiestak bai parte sartzeko baina bai lagundu badago bai handago. Eta hor somatu duzu falta zerbait eskaez gelditzen dela edo... Bai, hola, generaltxako bai, ni, da nire kaso da, desberdinia, da jende normalien, ja, dako gehiago, nire jende hartu du, bueno, asko maite eta gero inti, bai. Horregatik, egin ibilit, hola, ezagutzen jendeak. Eta iritsira hortan, hizkuntzari dagokionez ze eskaini zizuten edo, bueno, ze hartu zinun iritsira horretan? Nola, Iritsira horretan, lehenbizko urte horietan, hizkuntza, ze harreman izan zion hizkuntzarekin? Eso es igual, zertik hori, a ver, Euskararekin eta edo gaztelerarekin ze harreman? Bai, hemen bizitzako ondozio beti izan dit jendean euskeraz hitz egin. Eta gero da jendea iriki beste mundu sartu duzu. Bestela igual erderaz hitz egin eta gero ez duzagutzen. Igual 60 urtekin bizinirekin eta ez duzagutzen. Euskarakin, ja, igual lehenengo momentu izan di jende berriz etorri nirekin eta, bueno, hostia, euskeraz, venga, ja lagunek, ja beti. Beti, bai, hendu, lagunek, directamente, eta bestela erderaz, eta, bueno, ez, ja, 60 urte jende pasaute, eta erderaz euskara ez du ibili batean. Hori importante, beti izan dut, hemen bizitzeko gutxiko bera, igual, egunero hitz bat hartu, o ez du egunero aste bete hitz bat hartu. Ja, hiliepete lau hitzak hartu duzu gutxiko bera, pixkanaka, eta ni jendir zagutzen, Nafarroa eta hola, eta erreza egin dut galdera honekin, eta joder, ¿qué dices? Pero, erreza, a ver, nun bizi, a ver, xe erito, hola, ez du zagutzen, Nafarroako jende eta. Bai, hemen bizi daude, 60 eta 10 urte, 50 eta 10 urte, bizi, eta beti batean, pero, me sorprende benetan, bai, eta erezak, hori, galderak erezak, jaber, na. Bale, eta zuk harreman ona izan duzu edo Euskal Komunitateekin edo, bino ze utxune ikusten dizkiozu? Nola ez du jakaste